Hemen Itziar Insausti dugu, Bea Iruñakoa da, eta antropologian lizentziatua, arte espezialitatean, zehazki. Goldsmiths Collegeen, Londreseko unibertsitatean, hezkuntzan masterra ere egin zenuen Arrasateko unibertsitatean, eta berdintasun masterra EHUn ere egin duzu, ezta? Baina baita Himalaiako Mendizale Institutuko mendietan lizentziatua zara eta basu, bainu, gida ere, eta honen inguruan hitz egingo diguzu orain. Beste, gaur egun, Nafarroan bizi zara, proiektu bati heldu diozu, duela ez asko, baina, aurretik ere badatorrena, eta bere alderdi sozial eta artistikoa garatzen ari zara zehazki. Natura ardatz hartuta edo, helburu, ez? Edo etxe, edo, ez, edukita. Duela urte pare bat hori, proiektu batek Indiako, Nepaleko eta Kirgistaneko nomada eta indigenekin bizitzera eraman zintuen, eta handik zerbait benetan baliotsua ekarri zenuen, ez? Gaur egungo praktikak edo baso bainu horiek egiten dituzularik. Ringin joku izenarekin da ezaguna, hori, praktika hori, eta basoan denbora pasatzeko, ekimena, praktika da, osasuna, ongizatea eta zoriontasuna hobetzeko helburuarekin. Japoniako mundu kultura desberdinetan tradizio handia duen jarduera da, baina, eta nahi dana besteak beste ez da bakarri fisikoki, ez, onurak sentitu, baizik eta espiritualki ere bai, bere sakontasun horretan, ez, norbera askeago eginaraztea da, besteak beste. Konta eguzu Itziar, zerk eraman zintuen bidai hori egitera? Bidai bai fisikoa eta gero beste barne bidai hori egitera. Bidaia esan dezaket, akaso orain dela urte asko hasi zela, ezta? Baina, orain dela 3 urte edo, Donostian bizi nintzen, irakasle bezala, lanean nengoen, eta iritsi zen momentu bat nire bizitzan, nik uste dut guztiok izaten ditugun momentu horiek, ez? Non galdetzen garen, zertan ari garen edo zer nolako bizitza eraman nahi dugun, ez? Hemendik aurrera, ez? Halako inpase batean nengoen, eta hasiera batean 2 hilabeteko bidai bat egitera otu zitzaidan, Indiara orain dela 5 urte, han egona nengoen zonalde batetara, eta hasiera batean ara joan nintzen 2 hilabetetarako. Gauza da, bidaia hasi eta berehala konturatu nintzela, denbora gehiago pasa nuela, nahi nuela, eta itzuli eta lana utzi, laneko eskolari esan, familiari, lagunei, eta urte bat eta erdiz iaia bidaiatzen ibili nintzen. Argi nuena zen, bati bat nahi nuela, pixka bat naturatik oso gertu bizi diren pertsonekin esperientziak edukitzea, eta baita ere mendia gustoko dut, beraz bi gauza konbinatu nahi nituen. Beraz alde batetik saiatu nintzen igotzen mendi bat, kanten Lenin deritzona, eta bestetik nomadekin bizi nahi nuen. Eta egia da ez nuela oso ondo planeatuta bidaia, ez nuela argi nola egingo nuen, baina nik banekien egin nahi nuela, eta erabatean edo bestelan aterako zela, eta pixka bat bizitzari utzi egin nahi nion zer ateratzen zen ikusten. Eta sekulako zortea eduki nuen, eta urte eta erdi batez, aukera izan nuen bizitzeko bai Himalaietako nomadekin, bai Nepalekoekin, eta baita Kirgistanekoekin. Eta hori, eraman zintuen baita gaur egun, ez, bizi dugun krisi soziala eta ekologikoa birplanteatzera ere, ez? Bai hori da, ez, pixka bat, esaten dioten biokulturetan oinarritu nahi nuen, eta jakin nahi nuen beraiengatik zerk ematen zieten zoriontasuna, ez? Nik uste koronavirus honek argi utzi diguna, ez, batzutan, ez planteatzea, ez, zer nolako balioak nahi ditugu bizitzan. Eta beraiekin bizitzen ari nintzen enean, ez, denbora pasala, geroz eta argiago ikusi nuen beraiek zutena, agian guk ez duguna, ez, dela horrelako konexio bat, bai naturarekin, bai komunitatearekin eta norberarekin. Orduan, geroz eta denbora gehiago pasa beraiekin, orduan eta ertxiagoa ikusten nuen beraien lotura. Ez, lotura hori, akaso guk, pixka bat galdu egin dugula esatera, osartzen naizena.
Aipatzen ari zaren guztionen inguruan, Maitenak ere aipatu du formakuntza bat izan da, baina non eta nola egiten da formakuntza hori? Ez da hain ohiko eta hain bidera erresa aurkita daiteken formakuntza bat, ez? Bueno, baso bainoen formakuntza izatez gaur egun 3 instituzio daude munduan zehar. Nik aukeratu nuena Europar mailan dago oinarrituta, International Forest Institute delakoa. Eta, bueno, guk egin genuen kurtsoa, ni bidaiatik etorri, eta ja argi nuen, baso bainoak egin nahi nituela, ze bidaian ezagutu nuen kontzeptu hori, etorri, eta, bueno, urte batez egon nintzen prestatzen horretarako, eta bueno, egon ginen Portugalen, Europako lurralde desberdinetako pertsonak, elkarrekin egin genuen kurtsoa, eta nik maiatza bukararako ja hasi behar nintzen baso bainuak eskaintzen. Egia da, koronavirus honekin sekulako aldaketak egon direla, ez? Eta agian aukera bat izan dela niretzat baso bainuen garrantziaz edo onuraz, ez? Hitz egitea. Antza denez, zuhaitz bakoitzak omen du bere pertsonalitatea izateaz gain, agian kimiko konkretuak ere botatzen ditu airera, hau da, ongizatearekin fisikoki ere, batu daitezkenak, ez? Gure basoak desberdinak dira, beste lurraldeetako baso bainuak egiten dituzunean agian sentitu dezakezunaren arira. Desberdinak dira edo ez, edo orokorrean prozesu hori egiten denean nahiko antzekoa izan daiteke esperientzia. Bueno, esan behar dugu, baso bainuak egiten direnean, ez direla bakarrik zuhaitzak kontutan hartu behar, horrelako konpondu fisiko asko daude, oso desberdinak direla, kontutan hartzeko esan dezagun, argia, luminositatea, baita ere zorua, ez? Orduan, zuhaitzez aparte gauza desberdinak kontutan hartu behar dira, altura, itsasoarekiko gertuera, haizea, ez baso batean, ez gaude bakarrik zuhaitzak. Eta bai, adibidez, Japon batean, zuhaitz motak oso desberdinak izan daitezke Euskal Herrian ditugunak, eta hobesten dira perekneak diren zuhaitzak. Hau da, urte osoan zehar, hostoak dituzten zuhaitzak. Baina nik beti esaten dut zuhaitz guztiek natura diren heinean bere onura ekar detzaketela, eta zuhaitz guztiak gizakiak bezala bakoitzak bere onura ekar dezakela. Herri mendizale izanik guk badugu erlazioa naturarekin. Orduan nik jakin nahi nuke ze desberdintasun dago, ohiko mendi buelta baten artean eta baso baino baten artean. Igual kontzientzia maila? Bueno, egia da pertsona asko galdera berdina egiten didatela, eta nik ere baso bainoak deskubritu arte esaten nuen, ni naturara nijoa, paseo bat ematen du, bai lagunekin, bai norberak bere kontu batzuetan, eta nik deskonektatzen dut. Baina nik beti azaltzen dut, batzuetan mendian gaudenean, beti gure burmuin hori, gurekin dioala, eta ez dugula alde batera uzten. Orduan, baso bainuek egiten dutena da, erabatean, kontzienteki gure zentzumen guztiekin naturarekin bat egin, Mikel Laboak esaten zuen naturarekin bat, batzuetan, naturan gaude, baina ez gaude naturarekin bat, eta baso bainuek hori eskintzen digute. Hori da pixka bat diferentzia. Duela ez asko, esan behar da, aldizkari asko, mundu mailan ere, arreta jarri dutela egiten ari zaren horretan, besteak beste National Geographicek adibidez, bere bidaietako aldizkarian. Eta hor, azaltzen zineten, baizu, zure proiektuarekin, eta bai Luis eta Josemari, Aralarrean, galditzen diren azkenetako hartzainak izango direnak akaso, beraiek gazte egiten dute, eta zu guzti hori ere txertatu duzu egiten duzun horretan, eta beraiek diote gainera eskuratzen duten diru parte handien agian zure bitartez ere iristen zaiela dena, batean edo, promozionatzen duzulako edo eskaintzen duzulako. Zu antropologoa izanik, pentsatzen dugu guzti hori ere bai oso kontutan izaten dezula, komunitatea. Bai, esan dudan bezala, bidaiatik etorri nintzenean argi nuena zen alde batetik naturarekiko grina pixka bat areagotzea, eta honek ekartzen dituan onurak ekartzea. Baina bestetik bidaiatzeko bestera bat eskaini nahi duen. Azken finean, esaten den turismo edo bidaiatze regeneratiboa. Honek zer esan nahi du, orain arte pixka turismo jasangarria deritzon horietatik atatera, eta beti ere natura, komunitatea eta norberaren ongizatea eskaintzen duten esperientziak ematea.
Esate baterako, ez National Geographicen egiten genuena, bati bazen baso baino bat, hau da, naturarekin konektatu hasiera batean, ondorenean bertako komunitatearekin bat, esperientzia bat eduki, ez bakarrik esplikazio bat, esan dezagun, edo daztamen bat, baizik eta beraiekin bat egin, eta baita ere inguruarekin, ez? Hau estrapolatzen badugu Nepal batetara, esan dezagun, bidaiaren ez, kalderatako bat zen, ez? Hemengo ez munduan beti xerpe mundua dugu, dolarraren mundua, ez? Eta pixka bat bestelako eskaintzak eman, hau da adibidez, bertako jaken hartzaiekin, ez? Esperientziak edukizea. Beti ere komunitateari onura ekarriz, ez? Hori da pixka bat batzuetan, ez, akaso azten duguna, ez? Eta antropologoaren kutsua segurenik badatorrez eta postkolonizazio horren pixka bat bestelako, ez, ate bat ireki nahiko nuke baita ere Euskal Herrian. Nolako izaten ari da harrera hori? Alegia, jendearengan ze sentitzen ari zara, zerke harritu zaitu, ze espero zenuen? Bueno, ia esan, hasiera batean ez baso baino hitza esaten dudanean, ez beti dago, ez, zer da, ez, zuhaitza besarkatu behar dugu, ez, horrelako kontzepzioak daude, eta pixka bat horrekin austea, ez, tokatzen zaidala iruditzen zait, baina gogoratzen dut Ibarreko blogari batek ez egin zuela esperientzia, eta nahiko eszeptikoa zen, hasieratik esan zidan, bueno, yo no sé esto, ya lo voy a hacer. Eta egin ondoren berak ere aitortu zuen, zerbait badu, ez? Eta zerbait hori da nik eskaini nahi dudana. Beraz, harrera uste baino hobeagoa da, eta oso pozik nago egia esan. Eta ni pozik nago zuen zuteaz, eta super erlaxatuta, entzuten aigean, txoriekin, ikusi ditugun bideoekin, Itziarren ahotsarekin, nago, super. Bai, Itziarren, zorionez, duela urte batzuk ezagutzen dutela Itziar, eta baduzu energia oso berezi bat, esan nahi dut, gauza bada formakuntza bat egitea, ezta? Gauza askoetan adituak izan gaitezkelako, baina beste gauza daia berezko, joera hori, ez? Laguntza eman nahi hori, partekatze hori eukitzea, eta zuk baduzu, eta hotxean ere nabarmentzen zaizu. Guk hemen ikusten ari gara, zurekin hitz egiten ari garen bitartean, eta jakin dezatela agian entzuten bakarrikari zaigun jendea. Zenbait argazki, ez da? Nepal, Kirgistan, hau da, toki askotan ikusten zaituguzu, naturan barrena, mendia handietan, elurretan, jende askorekin, argazkiak dira, asko, prozesu horretan argazkiak egiten joan zinen. Zerbait berezia bilatzen zenuen, edo gerora argazki horiek berriro ikustean, etxera bueltatzean bestelako bidai bat egin duzu? Esan dudan bezala hasiera batean, ez, bidaiaren hasiera zen galdera batekin, ez? Nola bizi nahi dut hemendik aurrera nire bizitza, ez? Eta egia esan ez nuen horren erantzunik. Beraz, horren erantzunaren bila joan nintzen. Eta bukaera arte gogoratzen dut, ia 6.000 metrotalo egin nuen, ez? Kirgistaneko Lenin mendi ondoan, ez? Orduan konturatu nintzen, ez? Erantzuna banuela, ez? Eta egia esan, itzultzerakoan ere, prozedura horrekin hasi nintzen, eta argi nuen zer egin nahi nuen. Hau da gaur egun eskaintzen dudan hori, ez? Pixka bat, jendea naturarekin konektatzea, norbera, eta pixka bat agian indigena horiek eta nomada horiek niri erakutsi zidaten hori, ez? Eta, esperientzi bat kontatu behar dizuet, negoela Dalai Lamaren bon batekin, hauek dira animistak, budistak baino leganeko gizarte bat, oso gutxi gelditzen dira munduan, Nepaleko Mustang herrialdean bizi dira, 20 herri bat dago bakarrik, eta 20 familia bizi dira, ez? Eta horietako batek eman zidan zuhaitz zati bat. Eta nik momentuan, ez, bizitzan gertatzen den bezala, ez, hartu nuen zuhaitz zati hori, eta esan nuen, hau zertarako ematen didat. Eta nik ez duen ezer esan, ez? Baina, akaso orain konturatzen naiz, ez, bazegoela, ez, bide bat jada prestatua, ez, zentzu batean edo ostean. Bai. Entzule hariko da entzuten eta gu bezala erlaxatuta eta gozatzen soinuaz eta kontakizunez. Baina akaso esango du, tira, nire hau interesgarria egiten zait, baina enaiz osorik ulertzen nahari nolakoa den baso bainu bat. Gero galdetuko dizugu nola jarriko den zurekin inor harremanetan, nola egin dezaken, baina nolakoa litzateke alegia, aizu nik esperientzia probatu nahi dut, saio bakarra egin daiteke, bat baino gehiago, eta nolakoak dira saio horiek?
Bale, gaur egun eskaintzen ari naizena da gehien bat egun erdiko baso bainuak, bai Nafarroan eta bai Donostialdean, eta zuk esan duzun bezala, bueno, zer da baso bainu hori, ez? Bainuan, bainatu behar gara basoan, edo zer da egin behar duguna. Ba, bueno, paseo batzuk dira, izatez, ibiltzeko beste era bat, esan dezagun, gehienez 2 kilometro dira, beraz, edonork egin dezake, eta, bueno, praktika batzuk gomendatzen dira, gonbidatzen da jendea praktika horiek egitera, hasiera batean erlaxatuz, akaso agotsa ere hortik dator, pixka bat, ez, norbera pixka bat laguntzen deskonektatzea gure egunerokotik, ez, momentu honetan bezala, eta hemen jarri duzuen bezala inondo, ez, ba, soinuetan akaso, ez, enfokatzea, ez, eta horren gonbidapenak egiten hasten gara, eta 2 orduz gonbidapen desberdinak, ez, entzumen desberdinak, nabaritzen, sentitzen, ez, eta barneratzen. Eta, bueno, 2 ordu horien bukaeran elkarketa bat egiten dugu, partekatze bat, eta hori da eskaintzen dudana. Bestetik baitare enpresekin eta organizazioekin hasi naiz, eta horiekin pixka bat baso bainuak eta haratago joaten gara, ez, azken finean norbaitek sormena landu nahi badu, bondin delakoa, edo enpresa bat edo instituzio bate, ba, behar balin badu talde bezala, ez, pixka bat, garaiak direla eta, ez, balako lasaitasun bat. Eta atzo esaterako, Txillidalekurako, datorren urterako ja, esperientzia batzuk eskainiko ditugu honen inguruan baita ere. Kasu horretan gainera, bai, natura eta artea, ez, batzen dira. Txillidalekuren kasuan adibidez, berezitasun horrek zer ematen du, zer egiten du? Bueno, Txillidak beste euskal artista eta asko bezala, ez, Mikel Laboa bat, Gorriti bat, ez, naiz eta oso desberdinak izan, beraien izatean, badute naturarekiko lotura hori, eta Txillidaren eskulturak esan daitezke baita direla zuhaitzak paso batean. Orduan, bere eskulturak beti airera begiratzen erazten dizute, ez, espaziora, haizea, ez, eta horrelakoekin jolasteko aukera ematen digu, beti ere askatasun horren bila, ez, garenon, guztion bidea, ez, lagunduz, esan dezagun. Pentsatzen dut, adina, bueno, edozein adineko pertsonek parte hartu dezaketela, hau irikie da, zegien egongo da norbait esango duena, ez, baino ni igual ez nago asko ibiltzeko, edo horrelako kasuetan ere nola egiten da? Ez, esaten dudan bezala, ibiltzeko beste era bat da, guztiontzat da, beraz horrek esan nahi du 2 orduz, 2 kilometro egin dezaken edonontzat irekia dagola, eta baitare edade desberdinentzat. Izan daiteke 18 urtetatik, 80 urtetako pertsonentzat. Guztiontzat irekia ze basoak eskaintzen diguna da denok, ez, parte izan gaitezkenaren lekua. Hori da. Orain sekula baino gehiago behar dugula, ez da, naturarekin bat egin, hortik gatoz, eta hauntza bueltatu beharko dugu, ez da? Naiz eta gu hemen Euskal Herrian oso gertu izaten dugun, batzutan ez gaude hain ez, konektatuta. Beraz, bueno, eskaintza oso ederra izan daiteke, bueno, beste era batea, ezagutzen dugun hori akaso beste oin batzuekin eta beste begi batzuekin, da beste bihotz batekin, ez? Begiratzeko edo sentitzeko. Bai, hori da, bai. Hain gertu daukagu, dena, natura eta basoak eta mendiak eta hain gertu dauzkagu, agian, ez gara hartzen ze altxor daukagun gure artean, ez da? Benetan baietz. Beraz, jo plazerra, seguzu mesedez, bueno, jarri dugu, ez da? Webgunea. Nola kontaktatu dezakete zurekin. Bai, irubebikoitza itzijugen.com webgunean, ez da? Hori da, edo bestela Instagramen bitartez ere, araz hori gabe. Bai. Ai, ze goxo. Beste doinu goxo batzuetara joko dugu. A ber. Baina gabonetakoak? Gaurko gonez, 1987an hiltzelako Stefan Grappelli Parisen, 89 urterekin biolin jasaren
ez dakit, ikono horietako bat, musikari erraldoia, eta batez ere, garai batean Diango Reinhardtekin biko osatu zuen musikari erraldoia. 34ean Quintet du Hot Club de France osatu zuten, lagunak izan ziren gero, izan dituzten bere liskarrak politikoki, sozialki gauzak ikusteko modua ez zuten hain antzekoa, baina esan daiteke Gypsy Jazz sonidoaren sortzaile edo izan zirela, bata gitarrarekin eta bestea biolinarekin, eta ederra da, zalantzarik gabe Minor Swing izeneko piezatxo hau entzungo dugu eta jarraituko dugu horrela. Eta ondo baderitu zue, tira maitena. Tira ingo dut. Badago beti gotan ez beste zerbait. Esan behar da baita ere, itzi hau 3 hezkuntzatan egin dezakezula. Euskeraz jakina baietz, nola ez ba. Espainolez eta ingelesez. Zu inglesiztun oso trebea zehalako, beraz? Bai, esaterako Maria Cristina eta Arima bezalako telekin lanean hasi naiz, eta horiekin gehien bat ingeleraz hitz egiten dut. Inglaterraz 13 urtez bizi izan nintzen, beraz, batzuetan oraindik ere manejatzeko gai naiz esan dezagun. Bai, leheno ez da gize Institute School edo aipatu duen, eta nabari izan hori hoskeran akats hori badut. Alako trebetasuna, bai, ez, hori ez da akatsa, ba. Ozak behar ez dela oskatu behar dira. Hori da, eta ez hemen bezala esaten, ez? Bada Michael Douglas eta Kirk Douglas. Ez horrelako gauzak egiten ditugu. Bueno, edo aipatu duzula, Sean Connery ere bai izan. Sean Connery. Harrison Ford, eta horrelako. Baina, bai. Orduan irikita dagoela, hizkuntza desberdinetara eramatea, eta gero, naturaren hizkuntza ere unibertsala izanik. Hura aski denontzako, barruaraino iritsiko dela. Plazerra, Itziar. Plazerra nirea benetan, mezuekin egotea, eta ikustean nola zeinen ondo eramaten zareten niruen artean. Egia da. Bueno, ez da denain polita. Pentsa zenbatean jakoeten polita, jarri detela Gypsy Jazz abestia, esan orain egingo dut abesti bat jarrigo Yuri Pozi jartzeko. Eta esan jazzetik bluesera, eta Christmas Blues izeneko Sabrina Claudio orain dela gutxi publikatutako kantu honekin egingo dugu aurrera. Baina itziara huertu egingo dugu. Lastin arte, edo gera da gurekin egingo. Doni bada zugeratu, hau zure etxa daiteke. Egunen batean, baso baino bat ola lantalde guztiarekin. Hori esan behar nuen. Hori egin beharko genuke. Ze azkenen hemen gauzak plazaratu eta gero guk ez bizitzea. Elitzateke zintzua izango. Imaginatzen dut Fariba esanen, ai ze ondo! Imaginatzen dut Oiana Maritan esanen, ai ze ondo! Imaginatzen Maigor Ostiak esanen, buah! Nahi gaina ipuin bat kontatzaukat!
Nik uste denak batuta, kriston talde zarra ingo genukeela. Beraz, edozein egunetan deituko zaitugu. Oso ondo, nahi duzuen arte. Kontratatzeko. Hori da, eta elkarrekin ikusiko gara. Mila esker itziar. Mila Eskerrik asko. esker, plazerra. Plazerra.